Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenengoan Marina Lameirorekin hitz egingo dugu. Berak berri txarraki buruzko dardara dokumentala zuzendu du. Eta ondoren Urrirekin hitz egingo dugu. Bizarra ikastolak 50 urte betetzen dituen honetan, Nafarroa oineza dela eta antolatu duten pilota txapelketari buruz. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1886ko martxoaren 17an, Carrollton sarraskia izan zen. Arraza beltzeko 20 pertsona erail zituzten Mississippin. Gainera, 1808ko martxoaren 17an, Aranjuezko altxamendua izan zen. Fernando Zazpigarren alde zeudenek Godoiren palazioa hartu zuten eta Carlos Laugarrena abdikatzera behartu zuten. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, 1981an, Pilar Primo de Rivera Falange Espainolako sekzion femeninaren zuzendaria hil zen. Goazen gaurko lerroburuekin. Belat eta Almandozko tunelak Europar Batasunak ezarritako segurtasun eskakizunetara egokitzeko atzerapena salatu dute Nafarroko 30 bat alkatek eta Oronozko suhiltzaileak. 89 koronavirus kasu berri atzeman dira azken egunean Nafarroan. Espainiako gobernuak AstraZenecako txerto kautelaz emateko erabakia hartu ondotik, Nafarroko gobernuko osasun kontseilariak esan du txertoa eraginkorra eta segurua dela. Herri lanen zuzendaritzak 1.400.000 euro inbertituko ditu aurten Belat eta Almandozko tunelen aireztatze sistemak berritzeko. Nafarroko gobernuak 1.700.000 euro inbertituko ditu aurten uharte parean dagoen PA 30 erronda eraberritzeko oinezkoen txirrindularien eta ibilgailuen segurtasuna handi dezaten. Mankomunitateren 500 edukiontzi bota hemen arrazakeria birziklatu aurre iritzia kanpainaren euskarriak. Piezen falta dela eta Volkswagen enpresa produkzioa eten beharko du. Iruñeko udalako oinezkoen pasabideak mugikortasunari buruzko ordenantzara egokitzeko lanak amaituko ditu, horietarako 526 jarduketak eginez. Herri lanen zuzendaritzak Andeloseko erdiaroko zubia konponduko du aurten 360.000 euroko inbertsiori esker. Joan den urteko aberri eguna berexiko deialdiaren arrakasta ikusita aurten ere Euskal Herria batera herri ekimenak apirilaren 4an aberri eguna batera ospatzeko deia egin du. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, Filosofans aurrentzako filosofia saioa egongo da Noaingo kulturetxean arratsaldeko 6:30 8 eta 10 urte bitarteko aurrentzat. Gainera, gaur ere baina arratsaldeko 7etan antzerki eskolan 35 huts antzeslana ikusteko aukera izanen da 4 euroko sarrerarekin. Bihar, 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko dute Uharteko kulturetxean arratsaldeko 6:30. Ondoren, solasaldia izanen da egileekin. Gainera, bihar ere arratsaldeko 7etan, euritan eta paisaia bitartean dokumentalak ikusteko aukera izanen da Baluarten punto de vista jaialdiaren barne. Biharko egunarekin jarraituz, letrakide poesia emanaldia ere izanen da Zibikan liburutegian arratsaldeko 7:30 Castillo Suarezekin. Sarrera librea izango da, baina lehenagotik izena eman beharko da. Eta ostiralean, Erdoil taldeak kontzertua eskainiko du Tote Maretoan arratsaldeko 7:30. Asteburuari begira, larunbatean, Basoko sekretuak ipuin kontalari saioa izanen da goizeko 12an Sanduzelaiko Zibiboxean eta arratsaldeko 6etan Zabalguneko Zibiboxean. Igandean, Gaua ausentziaren itzala kontzertua eskainiko du Antxon Balberdek Iturramako Zibiboxean 3 euroko sarrerarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Kasedako egoitzako zuzendaritzak 24 langilei ordaindu gabe utzi du zentrua. Argazkian aldiz, Belateko tuneletan segurtasuna eskatzeko egindako mobilizazioa ageri da. Horretaz gain, Kipseneko aurreakordioa aipatzen du, instalazioaren etorkizuna 2030 arte ziurtatzeko. Bestalde, Nafarroako landaetxeak aste santuan 150 izanen direla jakinarazten du.
Gai aldatuz, osasun zentroetako arretaren 60% ez presentziala dela nabarmentzen du. Baita osasun sailak AstraZenecako txertoa eraginkorra eta segurua dela deritzola ere. Azkenik, bi albistea azpimarratzen ditu azalak. Batetik, gidariek aparkatutako denbora erreala bakarrik ordainduko dutela eta bestetik, San Martin de Untsek mahatxondoaren hazkuntza erakutsiko duela bizilagunak ez galtzeko. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak jakinarazten duenez, Nafarroako osasun etxeetako kontsulten 60% baino gehiago ez dira presentzialak. Argazkian, Belateko tuneletako protesta ageri da. Bestalde, Iruñeko autoek eremu urdineko denbora zehatza ordainduko dutela jakinarazten du. Eta gai aldatuz, osasun sailak apirilerako 70.200 Pfizer txerto aurreikusten dituela azpimarratzen du, hau da, urtarrilean eta otsailean adina. Horretaz gain, Sánchezek Nadia Calviño Yolanda Díazen gainetik goratuko duela ere jakinarazten du azal honek. Eta azkenik, denboraldia amaieran sadarren publikoa izanen dela ere aurreikusten du. Gararekin jarrai dezagun. Titularra, Osakidetzak eta Osasunbideak ez dutela erreakzio larririk detektatzen da. Argazkian, Tubacex eta PCB Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusian Aernovarekin izan zirela erakusten du. Horretaz gain, Lapurdin migratzaileen atxiloketak areagotu egin direla jakinarazten du. Gai aldatuz, Sánchezen exekutiboan Díaz 3. lehendakariordea ere izango dela aipatzen du. Eta azkenik, Bermeon lan istripua izan zela jasotzen du azal honek. Berria ikustera pasako gara. Titularra, urriaren 12ko Iruñeko ekintzagatik ikertutakoak ez dituztela epaituko da. Argazkiak Myanmarreko indarkeri larria azpimarratzen du. Bestalde, EMAk AstraZenecaren txertaketei eusteko eskatu duela azpimarratzen du gaurko berriak. Gainera, Rementeriak Bizkaiko Aldundian Bengoetxea eta Unzueta diputatuak ordezkatuko dituela jakinarazten du. Eta gai aldatuz, Bermeoko gabiota plataforma hornitzen duen itsasontzi batetik erorita langile bat hil dela ere azpimarratzen du. Azkenik, kirol arloan, Gernika Eurokopatik luzapenean kanporatu dutela jakinarazten du. Eta Jorge Azanza Euskaltel Euskadiko zuzendariari eskaintzen dio tarte bat. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusiak Nafarroan emandako kasuen gorakada nabarmentzen du, erregistratutako 89 positibo eta 4,4 tasarekin. Horretaz gain, Belateko eta Almandozko tuneletarako segurtasuna eskatzeko N121A errepidea itxi dutela jakinarazten du. Eta azkenik, Kasedako adinekoen egoitzako zuzendaritzak zentroa utzi duela salatu dutela ere aipatzen du. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur moteletik jarraituko dugu ipar isurialdean eta berriro ere euria egingo du. Asteartean baino zertxobait gehiago. Hala eta guztiz ere euri txikia egingo du. Nafarroa hegoaldera ez da iritsiko euria, han eguzki tarte ederrak izango dira. Elurkota altu egongo da, azken orduetan soilik jaitsiko da 1000 metro ingurura. Iparraldeko haizea nagusituko da, bizi ibiliko da kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperaturan ez da gorabeherarik izango. Eta bihar, ostegunean, giro goibel eta heztearekin jarraituko dugu, eta hotz handiagoa egingo du. Ipar isurialdean, bereziki Kantauri isurialdean, euri txikia egingo du, baina goizaldean zaparrada mardulagoren bat bota dezake. Hegoaldera hodeiak iritsiko dira, baina ateri egongo da. Temperaturaren jaitsierarekin batera, elur mailak ere behera egingo du, eta 800.000 metro inguruan egon daiteke. Gauzak horrela, izotza ere egin dezake barnealdeko zenbait lekuetan egun amaieran. Ipar ekialdeko haizea indartsu ibiliko da, bolada gogorrekin, bereziki kostaldean eta Ebro ibarrean. Kaixo, Marina, zer moduz? Kaixo, ongi eta zu? Ongi baita ere. Bueno, zer moduz doa guztia, ez? Astelehenean aurkeztu zenuten Dardara dokumentala, eta suposatzen dut ja erantzunak nolabait edo feedback hori jasotzen ariko zarela.
Bai, pixka bat, azalenean jaso genuen pixka bat, baina nago pixka bat hola itxaroten zaleak, ze noski, punto de vistan bazeuden zaleak, baina bazen igual beste publiko mota, ez? Eta ditut gogoa jakiteko, ezagik, publikola orokorra zer esaten duen, ez? Orduan, asteburu honen esperoan. Bai. Eta ostegunean Bilbon ere, nik uste izango dela nahiko berezia. Eta, punto de vista eta gero, ze jaso zenuen, nolako harrera izan zuen dokumentalak jaialdian? Oso ona, ezakit, etorri zen jende pila, esaten, zorionak, ze berezia, eta ez, eta jendeak ez du zergatik esan behar, ikusten nuen oso emozionatuta jendea. Bai, eta filma ikusten nuen bitartean, horretan gelditu nintzen ikustera, beste batzutan ez geldituko. Baina, ni espero nuen igual jendeak abestuko zuela, edo ezakit izango zela, igual, ezakit nola, baina ezakit, hori, abestuko zuela, izango zela energia gehiago egongo zela, ez? Eta begiratzen nuen jendea hola zera, eta baina orke zuen, ez nuen ikusten abeste, baina noski ere, musulmanekin ez da asko ikusten. Eta ikusten nuen jendea oso fijo pantailari begira, ez? Oso kontzentratuta, eta negon urduria, ezakit, ez nuen ezer sumatzen. Baina hori izan zen bakarrik nire sentsazioa. Edo beste, sentsazioa, ekipoko beste jendeak ez zuen sentsazio hori izan. Eta bukatu zenean, txaloa izan zen izugarria, super luzea, oso momentu berezia eta polita. Orduan, agian, espero duzu asteburu hontan zinema aretoetan desberdina izatea? Aipatu duzu nahi, abestea eta agian... Bai, nik uste dut ez, nik uste dut, espero dut jendeari gustatzea, eta ezakit, harrera bera izatea, ez, baina nik uste dut ere igual norbait ere decepzionatuko dela edo, ze igual usteko du filma izango dela biraren making of bat edo, eta hori ez du aurkituko. Berez zer da, ez? Trailerrean ikusi dezakegu dela pixkat berri txarrakek zer suposatu dien fan batzuei, edo zer suposatzen dituen? Bai, filmak jarraitzen du azken bira hau, baina ez da bira osoa ikusten, ez dira ez dakit biraren kontu guztiak ikusten, eta bai jarraitzen ditu zale batzuen istorioak, horren ez dakitzen bat dire, baina ez dut 8 dira, eta ikusten dugu haien bizitzako une batzuk, ez, egite ditugola sartu irten batzuk haien bizitzan, eta haien intimidadearen momentu batzuk ikusten ditugu. Eta ere, film osoan zehar entzute ditu Gorkaren hausnarketak ere. Orduan pixkat, gustatu behar zaizu berri txarrak dokumentala ulertu edo ulertzeko sentitu? Ez, ni beti buruan izan nuen, bai izan dituen zaleak ere, baina izan nuen buruan izatea film bat, ez izatea beharrezkoa berri txarrak gustatzea edo ezagutzea filmaz disfrutatzeko. Eta nik uste lortu dala, ze punto de vista mazegon jende asko, ez dela taldearen zalea, eta esaten zen, filma gustatzen pila, eta gainera orain gustatzen zait berri txarrak, eta bukatu dute orain ez. Agian zepena ez esango dute, eta orain ezagutu ditut nik berando ere. Hori da. Bai. Eta nola aurkitu zen dituzten zale hauek, edo nola aukeratu zen dituzten? Bai, bakoitzak badauka bere historia, adibidez, badago Pauline emakume alemaniar bat, eta berari buruz taldeak hitz egin zidan. Ezagutzen zuten, ze Alemaniara joaten zirenean, neska honek jarraitzen zituen, ematen zituzten kontzertu guztietara. Orduan, Alemanian jotzen 7 hiri desberdinetan, eta urrun bata bestetik, eta beraz egon hor kontzertu guztietan, eta esan zidaten bere izena, bilatu nuen, eta jarri nintzen berarekin kontaktuan, eta hasi zen. Eta gero beste batzuk Euskal Herrikoak batez ere ikusi dituen kontzertuetara joaten, eta begira egoten lehenengo filanean hor zegoen nola ezakit energi berezi batekin, edo, baina hor lehenengo filan begira egoten.
Eta gero beste batzuk, Instagramen edo Facebooken espiatzen, hola ikusten nor komentatzen zuen, zer idatzen zuen, baina hori gehien bat atzerrian. Orduan pixkat ere zortea, ez? Nork deitu Bai. zitzun atentzioa hor, komentarioetan edo lehenengo lerroan. Eta Bai, suposatzen hori dut da. haientzat ere kristona izango zela, ez? Haien talde gustukoenen dokumentalean ateratzea. Bai, niri harritzen ninduen, zeni lehenengo jaran negoena, ez nien, itxitu nuen kontzertu amaitu arte, pertsona hori kontaktatzeko, ez? Baina bitartean grabatzen negoen kontzertu osoa, ez? Orduan ni joten nintzen eta barkatu, Marina Lamiro naiz, pelikula bat egiten ari naiz, bertxarrakekin, eta egon naiz zuri grabatzen kontzertu osoa. Inporta zaizu, eta ez, ilusioa egiten dit, eta nire, ze ongi, ez? Zen ere batzutan sentitzen nintzen pixka bat gaizki, espiatzen egongo banintzu ezala, ez? Edo lako zerbait, eta ulergarria izango zen esaten bat zidaten, ez dut nahi hori erabiltzea, ez edo nahi dut ikustea, nahi dut ikusi lehenago. Baina jendeari egiten zen hainbesteko ilusioa zen, hori, filman egon nahi zuten, eta hori. Zuten pentsatu ere egiten, ez? Zuzenean bai, eta... Bai, hori da. Eta nola jarri ziren berritxarrakekoak zurekin harremanetan? Deitu ninduten, eta izan genuen bilera bat, eta azaldu zidaten nola, pixka bat zein zen filmaren abia puntua, ez? Esan zer, abia puntua da, nahi dugu izan ez izatea berri txarraki buruzko film bat, ze hori egin zuten, bazukaten bira baten filma 2017an egina, eta gero beste bat, berri txarrak 20 urte bete zituenean, eta betik egin ziten olako berriren historiaren edo, hori urte urrenarekin zentzua zukana, ez? Eta esan zaten ez zutela hori nahi, eta nahi zutela, biran zehar izatea, baina gehiago zaleen inguruan, ez? Eta ze historia horatzean, eta bat. Eta abia puntu hori izan da, nahi zutela izatea askatasun osoa, nahi nuena egiteko, ez? Nahi zuten izatea film autoral bat, ez? Ez izatea reportai bat, edo hori nahi zuten zinemagile baten ikuspuntua izatea filma. Eta askotan, filmetan gertatzen da ez, hasieran ideia bat duzula eta gero erabat aldatu zioten da prozesuak aurrera egin ahala, hori honekin gertatu da? Bai, hasieran berritxarrak ez zuen izan behar hainbesteko protagonismoa eta ez gorko bizuk, baina momentu batean ere egon zen hori deia, agian beraiek ez zutela atera behar, eta baina hori zen ja arriskutsu egia, ez? Baina grabaketaren erdialdera ohartu ginen Itziar García Zubirirekin izan dela ekoizlea Arena Komunikazionetik, Arena Komunikazionek egin du film honen ekoizpena, eta ohartu ginen bar genuela hilo konduktor moduko bat, ez? Zale hauen historiak oso deskonektatutak zeuden haien artean, eta benetan historia hauek elekartzen zutena zen berritxarrak taldea, ez? Eta ere, filma zalei opari bat edo omenaldi bat izan nahi behar zuen, ze opari hobegon daiteke zure idoloa edo gehiago ezagutzea baino, ez? Eta orduan horia sartu zen Gorkaren gogoetak eta tala. Eta Gorkaren gogoetak zer dira, zentzu guztietan bizitzari buruz, munduari buruz, ala musika eta berritxarrak? Bai, musika eta berak bizitzen ari duen momentua. Azkenen finean, Gorka dauka protagonismoa, ze bera izan da, bera da 25 urtetan egon den pertsona bakarra, ez? Eta bera izan da ere erabakia hartu duena, ez? Erabakia bera izan da utzi nahi izan duen, orduan horren inguruan hasten da egiten du errepaso modu, ez errepasoa historiari, ez? Baina saltzen du nola iritsi den puntu horretaraino eta zer sentitzen du puntu horretan. Aipatu dut, esan zitutela edo baldintza batzen, ez dutela nahi reportai bat, ez, horrela besterik gabe, baizik eta gehiago agian autore zinemari begira, ez? Eta orduan, dokumental honetan zer aurkitu dezakegu Marinaz edo? Nire hori asko kostatzen da izen, noski, ni hori ez dut ikusten, ez? Hori da nire ezakit mundua begiratzeko
modua edo, baina jendeak esaten duena, eta esaten ari duena da, pertsonaiak begiratzeko modua, ez, edo intimitatea eta protagonistak tratatzeko modua, nire modua omen dela, ez. Young and Beautifulekin, Young and Beautiful da nire aurreko filma, badituela olako konexioak, ez. Orduan, berezik da pertsonaiak tratatzeko modua, erakusteko moduan, ez? Bai, hori nik uste dut, bilatzen dut intimidade moduko bat, ez, eta sakontasun bat pertsonaiekin, eta ere suposatzen dut, aukeratzen dituan pertsonaiak ere, zerbait egon dela hor, ez, ze berritxarrak milaka zale ditu, ez, eta ni pertsona konkretu batzuk aukeratu ditut, eta suposatzen dut haien artean ere zerbait egongo dela, ez. Eta zu berritxarraken zalea, zara? Orain bai, nintzen 14, 15, 13 urterekin, eta gero ja utzi nuen entzuteari, eta gero behin filma eskaini zidatenean, hasi naiz berriro entzuten, ez, eta inbeste denbora pasaz bai kontzertuetan, eta gero bai edizio salan, ez, hor abestiak behin eta berriro entzun ditut, baina orain bai faltan botatzen dut bai. Eta filma egin bitartean, egin zenuen pixkat zale moduan, ala erabat aparte bezala? Ez nuen denbora izan zale moduan egoteko, ez, beti kontzertu bat zegoela, grabatzen egoen. Baina bai asko disfrutatu nuen, eta bai sentitzen nuen, lehenengo egunean, hor gainera, ere zer ikustiako dauka urduritasuna, ez, baina lehenengo egunetan, ez nagoen hain musikaren pendiente edo, ez pendiente, baina beste modu batean, ez, baina gero ja kontzertua grabatzen ari nintzela, beste bat hasten zenean edo bestea, ni ere sartzen nintzen hor, bai. Eta, suposatzen dut, grabaketa momentuetan ere, momentu oso intentsoak ez egongo zirela. Bai, ziren, pasa ditut oso momentu politak, ez, ni ikusten dituenean zaleak nola unkitzen ziren, eta ni haiebi begira unkitzen nintzen ere, ez. Eta bai, oso grabaketa berezia izan da, eta hainbeste pertsona ezagutzea, eta jendearen eskuzabaltasuna ere, ez. Eta gero ere, rock talde baten bira jarraitzea, izugarrizko aukera izan da, bai. Eta zer espero duzu orain zaleek sentitzea, hau ikusten edo? Zer gustatuko litzaizuke, ez? Jendeak esatea zinemarituetatik ateratzea? Ez dut hori pentsatu, baina, gustatuko litzaike jendeak disfrutatzea, ez? Eta esatea, ze azkenean zinemara doan pertsonari, haren bizitzaren ordu terdi lapurtzen ari diozu, ez? Eta gutxienez, momentu hori disfruta dadin, ez? Eta ez dakit oso ongi, espero disfrutatzea, baina zer eramaten dute, baina nik uste dut hori dela unkituko direla, ez? Era batean edo bestean, eta batez ere filmak orain hartu du zentzu bat, ez? Bizi dugun egoerarekin, ez? Ikustea milaka pertsona denak elkarrekin, inolako barrerarik gabe, ez? Polita da eta bertigoa ematen du ere. Eta zuei egoera honek, pandemiaren egoera honek nolabait eragin dizue? Bai, grabaketa potolorako, ez, baina montajean nintzela izan zen, estado de alarma jarri zela, eta ninoen arenan montatzen, ordenagailu atxera eraman behar nuen, gero Diana Touzedorekin montatu behar nuen, baina egin genuen distantzian, bera Galizian ni hemen, gero ere grabaketa txiki batzuk falta ziren, eta ezin izan nituen egin zen COVID-an neukan, orduan WhatsAppen bidez zuzendu nituen grabaketa horiek, bidaltzen zidaten plano, eta ni ezkerrago edo itxi planoa horako. Oso gauza... Komplikazioak, ez, egon dira? Bai, baina dena azkenean aurrera eta ongi joan da, baina bai. Orduan orain ez, suposatzen dut, gainera, halako dokumental bat zineman ikusteak gehiago merezi duela, ez? Kontzertuko irudiekin, ez dela gero berdina izango agian telebistan ala ordenagailuan ikustea. Bai, eta gero soinuaren lana, Mikel Santos egindakoa, bera izan da
zuzeneko musika teknikaria, eta Josu González, naiz estudiokoa, egin dute izugarrizko lana, eta hori etxean galtzen da, ez, eta zinemareto batean soinua izugarria da, bai. Ze egin nahi izan dugu, ez kontzertu areto batean bezala, ez, baina grabeak gaude oso hor, eta temblatzen du, ez, hola, dardara egiten du aretoak ere. Eta berri txarrakikoek, zer esan dizute, pozik gelditu dira emaitzarekin, espero zutena zen, zein izan da haien... Nik uste hori haiei galdetu beharko zitzaila, ez? Baina ez dakit niri gustatzen zitzaidan beste egunean, Gorka Urbizu Punto de Vista Festivalean oso pozik zegoela, ez? Eta berak esan zuen, holan ni nola bizi izan duan, ez? Rock izarraren esperientzia edo, berak ere bizi izan duela zinema munduaren, ez dakit, hain zinema festival politan, ez, eta oso gustora egon da, eta hori niretzako ere berezia da, ez, ez dakit, batak bestearen truke moduko bat, interkambio moduko bat egitea hori polita da, bai. Orduan zuri profesionalki honek ere asko aportatu dizu. Bai, bueno, ez dakit, ni profesionalki bai, baina ni zoritxarrez ez dut asko ez dakit, ez dut oso asko baztertzen, ez, bizitza personala eta profesionala. Azkenan autonomoaren bizia hola da, ez? Baina bizitza, ez dakit, nire bizitzan profesionalen suposatzen dut bai, ez, film honekin izan dut izugarrizko esposizioa eta pila ikasi dut, eta izan dut lantalde bat oso berezia, bai arenarekin, eta txalaparta beste ekoiztetxea, eta lantaldearekin, ez, ni orain arte ia dena bakarrik egiten nuen. Eta gero, pertsonalki, ez dakit, guzti hau bizi izana, ez, izan da izugarrizko esperientzia, bai. Orduan nabarituko da ere etorkizunan etorriko diren lanetan, nolabait honen marka edo? Bai, ze azkenean, ez, gu gara bizitzen duguna, ez, eta nire bizitzako ia 2 urte izan dira, orduan noski egongo dela, bai. Orduan orain momentuz, honen emaitzak jasotzea tokatzen da, laia badituzu proiektu gehiago buruan? Bai, ez ditu gelditzen, ez. Orain nago Maili Berberrekin laburmetrai bat egiten, eta gero baditutola beste gauzatxoak, baina badukat ere beste luzemetrai bat eman ziaten Nafar gobernuko Genera Zinema diru laguntza garapenerako, eta hori idazten ari nahi, baitut, beti gauza daude. Orduan orain gainera, agian berri txarraken dokumental hau eta gero, ez? Jendeak espektatibak izango ditu eta jende gehiago egongo da zainean zer egiten duzu? Pues igual, ez dakit, baina... Ez dut hori pentsatzen, ez presio gabe. Ez, bai hori da, presio gabe. Bukatzeko ez dakite zerbait gelditu izan zaigun ez dugun aipatu, ala besterik gabe agian aipatu nahiko zenukenez zergatik gomendatuko zenioken norbaiti pelikula hau ikusten. Zergatik gomendatuko nuke, nik uste hori, berri txarraken zalea bat zara, ikusiko dituzu ohikoak ez diren gauza asko ez, eta hurbilduko zara, ez dakit, berri txarraken unibertsora beste modu batean, ez? Eta ez baduzu ezagutzen, edo ez bazaizu interesatzen, ikusi dezakezu nola musikak eragiten duen pertsonen bizitzan, ez? Eta nahiko badauka hor unibertsala den zerbait. Dardara egiteko, ez? Hori da, bai. Mila esker, Marina, guri tarte hau eskaintzagatik. Azken boladan komunikabide guztietatik zabiltzala, eta agiratzen dut denbora asko zaizula sobratuko. Bai, hori da. Baina pozik egiten dut. Mila esker. Zuri. Aio. Udalerrietako albistetara pasako gara. Eguesen, martxoaren 22-tik 26-ra ingurumenaren astea egingo da Eguesibarko ludotekan. Izan emateak, gaurtik martxoaren 17-tik aurrera egingo dira
eta aste horretan zehar tailer desberdinak eginen dituzte ingurumenarekin lotuta. Bestalde, Eguesibarko merkataritzak bezeroen maitasuna saritu du 13 afarirekin. Otsailean egindako erosketa guztien artean eginda zozketa eta irabazleen zerrenda udalaren webgunean kontsulta daiteke. Horretaz gain, weborrian ere Eguesibarko udalak kultura eta toki garapeneko arloetatik deitutako hainbat dirulaguntza argitaratu dira. Aste santura begira aldiz, Olatzeko ludotekan eta Sarrigurengo fazen jarduera bereziak antolatu dituzte 3 eta 12 urte bitarteko haurrentzat. Apirilaren 6tik 9 goizeko 8tatik 3 izanen da, eta izen emateak martxoaren 22 eta 23an egin beharko dira 012 infolokal telefonoaren bidez. Gainera, 1 eta 6 urte bitarteko haurrentzat, familia atsedena zerbitzua eskainiko dute apirilaren 6tik 9 ere, goizeko 9 eta 4 eguerdiko ordu 1 eta 4. Honetarako izen emateak martxoaren 22, 23 eta 24an eginen dira familia arretaren telefonora deituz. Gai aldatuz, Sarrigurengo pasabide berria ireki dela jakinarazi dute. Oinezkoak Herripagaina eta Berrikuntzaren hiria artean seguru igaro ahal izateko. Horretaz gain, emakume aparten istorioen kontakizun lehiaketa ere antolatu du Eguesibarko udalak. Genero berdintasunaren arloaren bidez, 5 eta 13 urte bitarteko neska mutilentzako. Lehiaketa honen helburua irudimena, sormena eta behaketa erabiltzea da, inguruan ditugun aparteko eta ezinbesteko emakumeen historia bat sortzeko, gure eguneroko bizitzan aurkitzen ditugunak. Lehiaketa honen bidez, eguneroko bizitzako edozein esparrutan emakumeen eta gizonen arteko aukera berdintasunarekin lotutako balioetan oinarritutako berdintasunezko kultura sustatu, estereotipo sexistak hautsi eta gure inguruko emakumeen ikusgarritasuna sustatu nahi da. Lehiaketaren oinarriak online eskura daitezke eta parte hartzea martxoaren 15tik apirilaren 30 egonen da indarrean. Eta Eguesibarrekin amaitzeko, Iruñerriko erremonte profesionaleko txapelketako finalerdia Olatzen jokatuko dela jakinarazi dute. Apirilaren 3an larunbata izanen da arratsaldeko 6etan, eta 3 bikoteen arteko lehia izango da. Final laurdenetako kanporaketak irabazi dituzten 3 bikoteak izango dira aurrez aurre, Eguesibarko udal kiroldegian. Iruñean, gizarte zerbitzuen oinarrizko laguntzaren eredu berriak herritarren itxarote denbora murriztu, arreta hobetu eta antzemate goiztiarriagoa ahalbidetzen du. Hauek dira gizarte zerbitzuetako alorraren eta udaleko estrategia bulegoaren artean egindako oinarrizko laguntzaren ebaluazioaren ondorioetako batzuk. Parte hartzean ere gogoratu du auzo unitateek ez dutela alarma egoeran inoiz bere jarduera eten. Aurrez aurreko arreta mantenduz, udaleko baliabide horietara doazen pertsona askok duten eten digitala ekiditeko. Are gehiago, beste entitate edo departamentuei laguntza eman zieten. Hala nola, hezkuntzari, etxebizitzari, gizarte segurantzari edo estatuko enplegu zerbitzuari. Arreta bakarrik telematikoki egiten baitzuten. Ebaluazioak biltzen du antolaketa berriaren indarguneen artean behaketa gune bat sortzea, lehen arreta arindu duena eta itxarote zerrendak arindu dituena, eta lantalde egonkorrak sortzea auzo unitate bakoitzean, langileak unitate bakarrera atxikituz, espezialitatea mantendu ordez. Eredu berriaren helburuetako bat, eskaerari erantzun homogeneo eta arina ematea da, eta horretarako gainezkatutako harrera programa konpondu behar zen. Horretarako behaketa gunea sortu da, eta besteak beste programa horrek egiten zituen zenbait funtzioz arduratzen da. Batez ere, prestazioen eta ziurtagirien kudeaketa administratiboak arintzeko. Eta bestalde, gai aldatuz, Iruñeko udalak aurten bukatuko du oinezkoen pasabideak mugikortasun ordenantzara egokitzeko lanak. Segurtasun arauak betetzen ez dituzten 526etan jarduketak eginez 900.000 euroko inbertsioarekin. Iruñeko udala, ustez arriskutsuenak ziren oinezkoen pasabideetan esku hartzen hasi zen, ikusgaitasun arazorik handienak zituztenei lehentasuna eman zitzaien. Horrela, Arrautzapean eta Sanduzelain, 176 aurre pasabidetan jardun izan da, Zabalgunean 86 eta Iturrama Azpilagainan 60. Lanek kontuan hartu dute bide segurtasun araudia zehatz-mehatz betetzen dela. Interpretazioan gaizki ulerturik gabe, ez erabiltzailearen aldetik, ez da ura zaintzeko arduradunen aldetik ere.
Lanak batez ere galtzadaren fresatzea eta lehuntzea izanen dira, eta gero guneak araudiarekin bat margotuko dira. Hutsik dagoen eremuan ordenantzak adierazten duen lekua okupatu gabe utziko da, eta gainerakoa, kasu gehienetan, 2 motozikletetarako aparkalekuek beteko dute, eta besteetan 6 bizikletentzako aparkalekuek. Horrela, garraiobide jasangarriagoen erabilera bultzatuko da. Seinale vertikalak ere jarriko dira, parkimetroak eta beste hiri-altzarien elementuak zeinak normalean espaloian baitaude, oinezkoen espazio erabilgarria murrizten. Horretaz gain, bereizgailuak eta hesiak jarriko dira perimetroa markatzeko eta ibilgailuek debekatuta dituzten guneak ez ditzaten okupatu. Hesiek segurtasuna irabazteko balio dute ere, oinezkoari galtzada zeharkatu behar duten punturaino babestuta aurrera egiteko aukera ematen baitiote. Hori guztia 6 ereduren diseinuari jarraituz eginen da. Eredu horietan banatu baitira pasabidearen aurreko eremuan aurre pasabidean egin beharreko jarduketak. Horrela, osagaiak sinplifikatu eta bateratuko dira. Diseinua edozein pasabideetan baliozkoa da, kontuan hartu gabe, kokapena, espaloien ezaugarriak edo dagoen aparkaleku mota. Bueno, nik uste dut gai honi buruz hitz egiteko, hasi behar dugu esanez gai hau mundu osoko fenomeno bat dela, esan dut ez dauka bakarrik lotura gure komunitatearekin, baizik eta goizago edo errandago mundu osoan eman den fenomeno bat dela. Hori hasteko, toki batzutan, toki bakoitzean badauka bere ezaugarriak, baina orokorrean mundu osoan eman da. Eta horrekin lotuta, hemen Nafarroan, gure komunitatean, eman zen joan den mendearen 50. 60. hamarkadan, eta horrek ekarri zuen aldaketa garrantzitsu bat hemen Nafarroan, landa komunitate bat izatetik, komunitate industrializatu batera, pasa ginen denbora gutxean. Horrek ekarri zuen aldaketekin, adibidez bereziki zerbitzuak, administrazioak bultzatu da, zerbitzuak zentralizatu ziren bereziki kasu honetan Iruñe herrian. Horrexegatik eman zen despopulazio hori eta horrekin batera zahartzearen fenomenoa ere. Industrializazio horrek, zentralizazio horrek ekarri zuen, etorri zen sistema ekoizpen aldatzeko modu batetik eta eredu ekonomiko berri bat ekarri zuen. Hori aldatzeko zer egin behar den, bereziki nik uste dut bultzatu behar dugu politika publikoak, adibidez balioan jartzen sektore funtseskoak, kasu honetan lehen sektorea, eta beste motako politika publikoak ere noski baietz bultzatzen. Joan den legaldian hasi zen horri garrantzia handiago ematen, eta bereziki politika horiek bilatu behar dute bereziki eredu ekonomiko berri bat, non jasangarritasuna eta erankurtasuna garrantzia handiago duten, eta aipatu den bezala funtsesko sektorei merezi duten garrantzia ere ematen, bereziki lehenengo sektoreari. Horretarako, bereziki bultzatu behar da enplegu politika berezi bat, zergatik jendea uzten du herria, lana ez dudalako eta lanik ez badauka, bilatzen du beste toki batean, normalean hemen Iruñe herrian izan da gure kasuan, ezta? Ez bakarrik hori, ez bakarrik lana, baizik eta etxe bizitza ere, funtseskoa da etxe bizitza hon bat izatea, eta horretarako gobernutik ere administrazioak bultzatu behar du halako politika publikoak, zerbitzuak motako guztietakoak, esan dut zera hezkuntzakoa, soziosanitarioak, kulturalak, bizitza propioa izateko herrietan, ezta? Eta oso garrantzitsua ere komunikazioa.
komunikazio hori gabe, orokorrean ulertuta ez bakarrik komunikazioaz batzutan hitz egiten dugunean pentsatzen dugu errepideetan, ez bakarrik errepideak noski oso garrantzitsua dira, errepide onak izatea toki batetik beste batera ailegatu ahal izateko, mugitu ahal izateko, baina bizi garen garaian bereziki komunikazio digitala, banda zabala, toki guztietara helaraztea, adibidez telematikoki lan egin ahal izateko. Eta ez bakarrik lan egiteko, baizik eta adibidez osasungintzaren arloan lan egiteko, esan nahi duzera, telefonon bat edo internetez baduzu, batzutan komunikazioak saltzen dira, eta batzutan ezin duzu ez da halako komunikazio minimo bat izatea ospital batekin adibidez. Nik uste dut geroa polita izan dezakete baldin eta garatzen badira joan den legealdian, aldaketaren legealdian, Uxue Barkosen gidaritziapean zuzendu zen, hain zuzen ere legealdi hori, garatu ziren edo hasi ziren garatzen plan batzuk jarraipena baldin badute. Hor dago adibidez tokiko inbertsio plana, hor dago ere banda zabaleko plana, eta hor dago ere PINA delakoa, herrien arteko garraio plana. Haiek funtseskoak dira, horiek garatzea funtseskoak dira, nahi baldin badugu herrietan jendea geratzea, herrietan bizitzea. Horretarako lehenago aipatu dan oso garrantzitsua dela enplegua, eta horretarako ere joan den legealdian Nasubinsatik gaur egun Jose Maria Jerdi den konseilaria Nasubinsako zuzendaria zen, eta bultzatu zuten bi arlo ezberdinetan politika publiko funtseskoak. Alde batetik industrialdeak berriak sortzen, Nafarroako toki ezberdinetan, eta gero beste aldetik ere etxe bizitzarena. Aipatu den bezala, etxe bizitzari gabe ezinezkoa da toki batean bizitzea. Eta horretarako behar dira politiko publikoak egokiak landaremuetarako. Ez bakarrik hirietan, ez bakarrik Iruñerrian edo Iruñerrien bizitzeko, baizik eta zabaldu komunitate osora halako politika publikoak, etxe bizitzarekin lotura duten politika publikoak, eta ere logikoa denez enpleguarekin. Horretarako ezinbestekoa dira industrialdeak, eta lan polita egin zen joan den legealdian, eta garatu behar dira hasi ziren plan guzti horiek legealdi honetan. Eta horrekin, hori lortzen bada, nik uste dut herriak geroa polita izan dutela. Gogoratu nahi dut, pandemia bizi batean murgilduta gaude, eta behintzat hirietan bizi garenok batzutan amestu egin dugu herriekin, zergatik, batzutan hemen nire kasuan adibidez, ez da balkoi triste bat nire etxean ez dudalako. Beraz, bihurtu dirain batean, amestu dugu haiekin, ez da. Badirudi, begirada guztiak azken aldi honetan Madrila begiratzen ari direla, balio dezala redundantzia. Hor kokatu dela foku periodistikoa, eta adibide guztiak araberatzen dira, baina ez dugu ahaztu behar gu hemen Nafarroan bizi garela, badugula gure kezkak, gure bizipenak, eta zentratu behar garela, noski baiz oso garrantzitsua dela Madrilen gertatzen dena, batzutan leherketa baten bezala, zabaltzen dela, olatu hori zabaltzen delako, eta inoiz dakizu zer gerta daiteken beste toki batzutan, hasi zen kontua, hasi zen Murtzian, gero jarraipen ez zuen Madrilen, Kastilla eta Leonen, eta baina kontua da, guk gureari begiratzen jarraitu behar dugula, gure kezkak, gure arazoai aurre egiteko. Nafarroan landa eremutan lan handia egiteke dago oraindikan. Guk Euskal Herria Bildu Nafarroan uste dugu landa eremutan eta Nafarroaren aniztasunan kokatzeu behar dugula Nafarroaren nortasunaren altxor nagusienetariko bat, eta horregatik guztiarengatik esfortzu bereziak egin behar dira herri guztietan bizitza eta bizi proiektuak egiten ahalbidetzeko. Horregatik guztiarengatik asko dago egiteke, badaude arazoak, eta Euskal Herria Bildurentzat
hau lehenetsi edo lehentasun bat izan beharko litzateke Nafarroako gobernuan, horregatik hainbat ekimen martxan jarri ditugu, goratu behar dugu nola Pirinioetako maila gu bultzatu egin genuen, nola adostasun zabal bat egon zen horren inguruan, eta orain behar dena da hitzetatik ekintzetara pasatu, eta benetan arazoari heldu. Bueno, nik uste dut politika oraindik badaukatela ibilbide luze bat, eta ez soilik egin direna, baizik eta oraindik egin behar direnak. Badago konsensu zabal bat, aurre ikusten den nola neurri guztiak ez duten leku guztietarako balio, adibidez bizitzetako neurriak ezberdinak izan behar dira landa eremutan eta beste hirietan eta herrietan, baita ere abeltzaintza eta nekazaritzak, eta kontutan izan behar dugu beti inguru giroan egiten dituzten onurak. Horregatik neurriak garrantzitsuak izan badira, guk uste dugu oraindik areagotu behar direla indarrak eta rekurtsoak arazoa bertan mantentzen delako. Eta horri gehitu behar diogu nola Nafarroan badagoen arazo bat, etxe bizitzaren arazo bat, eta horregatik horri heltzeko baita ere beharko genuke proiektu pertsonalak aurrera egitea, ahalbidetzea herri guztietan, zerbitzuetara begira, hezkuntzara begira, osasunara begira, eta horrela lortuko genuke Nafarroa egituratu bat eta kohesionatu bat. Nik uste dut berebiziko etorkizuna garrantzia duela eta etorkizun oparoa izan beharko luketela azkenean, Europa mailan jasangarritasunaren ereduak, inguru giroari errespetua beharreko printzipioak, baita ere beste modu batean bizitzeko erronka mai gainean dagoela. Badakigu planetak bazin duela guztia bere gain hartu, eta aldatu behar dugula txipa, paradigma ekonomikoa, kapitalismo basati horri muga jarri behar zaizkiola, eta horregatik bizimoduk eta kontsumoaren aldeko eta inguruarekin errespetu osoa izango diren bizimoduak landa eremutan kohesio bat sortzean datza, baita ere erronka nagusia hemen Nafarroan. Horregatik horri izan beharko litzateke. Hau da, Nafarroak daukan aberastasun eta aniztasun eta altxor hori bitartekoz bete, eta horrela Nafarroako biztanleria modu arrazionalago batean bizitza. Horregatik asko dago egiteke, baina etorkizunera begira eta jarraitzen bat ditugu askotan ahotan dauzkagun printzipio horiek landa eremuen etorkizuna oparoa izan beharko litzateke. Bueno, Euskal Herria Bildu uste dugu orain paradigma aldaketa bat eman behar dugula politiketan, hau da ezin dugula kontsumo eredu berberekin jarraitu, ezin dugula kapitalismo eta konsumismo horri heldu, eta hori pandemiaren ondorio nagusienetariko bat izan da, nola zerbitzu publikoak sendotu behar diren, politika fiskal berri bat jarri behar den, baina batez ere Europa osoan dagoen erronka da gure bizimodua eta gure konsumoa eta gure ongizatea eta gure bizi proiektuak jasangarriak egitea. Horregatik guztiarengatik guk uste dugu Europatik etorriko diren eta etortzen aldiren errekurtso guztiak horretara bideratu behar direla, eta ez hor somatzen aldugun moduan jadanik jasangarriak ez diren proiektuetara, adibidez garbi bat dago abiadura handiko trena. Hortaz, guk horretan jarraituko dugu lanean, errekurtso horiek benetan paradigma aldaketa bat suposatzeko. Kaixo, unon, ondo eta zuek? Ongi baita ere. Bueno, zuek ez, Nafarroa oinezen inguruko jarduerak antolatzen hasi zarete, eta bereziki pilota txapelketa bat, ez? Ostiralean hasi zena, eta kote guztu pixkat, nola sortu zen hau antolatzeko ideia? Bai, hori da, pasaden urtean eduki genuen dakizuten bezala pandemia horrekin arazoak guztiok jarduerak egiteko. Orduan, urten egin genu hasi gara egiten Lauterdi txapelketa eta Lizarraldetikan, ez? Orduan, Lizarran badago Lizarjai pilota taldea, nun
bueno, da aficionatuak daola, eta hortik kanta oinez batzordetik, pentsatu genuen egitea txapelketa bat, Lauterdiko txapelketa bat. Eta hori, txapelketa hau jokatuko da Lizarraldeko hainbat frontoietan, nahi dugulako da espanditzea pizket, azken finean Lizarraldean ikastola dago Lizarran, baina Lizarraldeko jendea badoa ikastolara, ordu nahi dugu hori espanditu txapelketa Lizarraldeko hainbat lekuetan, eta ostiral honetan, pasan ostiralean hasi zen, eta lehenengo partidua izan zen Lizarra ikastolako frontoian, eta bigarren partidua Dikastillon, herri batean. Eta lehenengo bi partida horiek zenolako harrera izan zuten, jendea animatu zen gerturatzera ikustera? Bai, jendea gertu zen, eta frontoi bakoitza dauka bere aforoa, eta hori pena bat da, jake gaizki dago ekintzak antolatzeko, gainera antolatzen diren ekintzak foroarekin, baina gerturatu ziren bai Lizarra ikastolara jendea eta bai Dikastelura, eta oso polita zati, behintzat Dikastelun, orain zela urte asko zirela gauzak egiten frontoian, eta behintzat polita izan zen jende hurbiltza eta zozer egotea. Eta txapelketa honen helburua zein izango litzateke? Helburua? Bai. Helburua nik uste dut antolatu dugu nahi genulako Lizarraldeko hainbat lekuetan euskera oineza eta gure kirola gerturatzea, ez? Orduan pizket helburua izango zen, helburu asko daude, ez? Baina pizket helburu potente izango zen hori, gerturatzea Lizarraldeko hainbat herrietara pilota, euskera eta oineza. Ez zentralizatzea soilik Lizarran, baizik eta eramatea Lizarraldeko hainbat lekuetara. Eta txapelketa noiz amaituko da? Esan duzu ez, ostiral eta larunbatetan izango direla partidak, eta noiz arte iraungo du? Hori da, txapelketa hasi zen pasaden ostiralean, eta jokatuko da ostiraletan eta larunbatetan. Ostiraletan jokatuko da Lizarrako frontoietan, bai Ikastolako eta bai Aldezarreko frontoian, eta gero larunbatetan jokatuko da herrietan. Eta daude herriak, Dikastillo, Zudaire, Lezaun, Oteitza, Murieta, herri horiek, ez? Orduan, partidua dago bi ligila, lehenengo eta bigarrena, ez? Eta hasi da lehenengo sailkapenarekin eliminatoria izaten, eta hori pasatzen da taldetara. Eta, noiz bukatuko da, dena ondo dijoa, nik uste dut maiatzan edo horrela bukatuko dela. Dena ondo dijoa, bestela, panorama hauekin, gauzak ez dira maitzen. Espero dezagun baiet, ez? Behintzat, frontoiak toki seguruak dira, ez? Esan dezakegu. Bai, nik uste dut amaitu barko dela, zati, esan desun bezala, frontoiak seguruak direla, eta aurrera joan behar dela bizitzarekin. Ezin gara gelditu a las expensas de zer dioten COVID-arekin, baizik mantendu behar dugu gure respetua, segurtasun neurriak, eta aurrera joan. Eta aipatu duzu bi maila edo bi kategoria antzeko daudela, eta zenbat pilotarik parte hartzen dute? Hori da, bi kategoria daude, eta lehenengo kategorian badira 35 pelotari, eta bigarren kategorian 18. Orduan egin deguna da, bigarren kategorian zuzenean 4 talde egin, eta lehenengo mailan egin deguna da lehendabiziko 6 partiduak izango dira eliminatoria, eta gero pasako dira taldeak eta hortikan egila egin.
Orduan, pilotari askok ez, parte hartzen dute. Bai, nahiko afizioa daukagu hemen Lizarraldean pilota, bueno, Lizarra Nafarroa eta Euskal Herri osoan, ez? Baina hemen afizioa handia daukagu eta daramagu ere 8 urte antolatzen txapelketak eta gustora gaude hemen elkarrekin pilotan jolasten, bai. Eta pilotarientzat ere, suposatzen dute, pozgarria izango dela halako txapelketa bat antolatzea? Bai, nahiko pozgarria, zatik egoera hauetan ezin dira gauz asko egin, eta orduan, zeo zer badago, pozgarria da denbora hor mantentxe edukitzeko, bai, ez, ondo dagoela, bai. Bai, eta gainera etxe ondoko, ez, inguruko herrietan eta jolasten aritzea ere polita izango da. Bai, hori da, eta asko postu dira herrietako jendea, ez? Zati, adibidez, Lezaungo jende pilo bat animatzen dira txapelketa hauetara, eta oso pozik hartu dute Lezaunera ere eramatea partiduak, Zudaira Mezkuara, Murietara, Dikastelu, Oteitza, eta azken finean bost herri hauek dira más o menos estrategikamente oie jarrita hartzen dute pizke Lizarraldea osoa, ez? Ez dira Amezkuako lau herriak edo Deierriko lau herriak, baizik eta Deierriko herri bat, Amezkuako herri bat, Oteitza, Murieta, Dikastelu, eta azken finean kartela ikusita eta txapelketa ikusita asko erakartzen du herriko jendearen txat eta guztion txat, horita da. Ez eramatea dana zentralizatua Lizarrara eta baizik herrietan ere daude frontoiak eta herrietan ere daude pilotariak. Gainera ez, egoera honetan herrietan gauzak antolatzea zaila izango dela, suposatzen dut ere bizitza eramango duela herri hauetara. Nola, barkatu du? Momentu hauetan ez hain zaila dela gauzak antolatzea, pilota partida batek bizitza asko eramango duela herri hauetara. Hori da, hirietan edo horrela gauz gutxi badaude, imaginatu herrietan, ez? Zer egongo da, orduan, larun batean Dikastilloen edo Zureiden edo Lezaunen partidu bat egotea, pues es que da el plan perfecto del fin de, no? Eta nola egiten duzu pixka batez, kontrolatzeko segurtasun neurriak mantentzen direla? Bueno, azken finean, frontoi bakoitza dauka bera foroa, ez? Daude frontoi batzuk 500 pertsona sartzen direla, beste batzuk 200, orduan frontoi bakoitza dauka bera foroa, eta lehenik abisatzen dugu non izango den partiduak, eta hor bere udaletxa hartzen du segurtasun neurria, garbitzen du frontoia, desinfektatzen du dana, eta gero gure esku aforoa mantendu, jendea maskarilla erabiltzea, eskua garbitzea, eta listo. Ez daki, gehiago ezin da egin gehiago. Guztia zaintzen duzu, Bai. Eta hau ez, Nafarroa oinezen baitan antolatzen den zerbait da, eta jarraituko duzue jarduerak antolatzen. Ideia da gauzak egitea eta jarraitu jarduerak egiten eta hola. Ez dakigu aurten oinez egongo denik, espero dugu baietz, modu batez edo beste batez, baina espero dugu egotea, baina gure intentzioa jarraitu ekintzak antolatzen, eta aurrera atzen dut pizketa abestia eta bideoklipa zigara grabatzen, dauka nahiko antxa pilota txapelketarekin. Baiteko lotura du. Hori da, Lizarraldetik izan behar da bideoklipa, hainbalekuetan eta hola, eta jada grabatu dugu basua, bateria eta perkusioak, eta hor goaz, aurrera joan behar gara gauzekin, eta ezin gara gelditu. Orduan, bazabiltzate ez gauzak antolatzen, baina agian zalantzekin eta alternatibak ere pentsatzen, ala nola? Movida hau COVID-arena egin diguna da hori eman buelta gauz guztiei,
eta ezin zenalen antolatu jendaskoakin, buelta eman behar diozu, nola antolatu jende gutxikin edo beste modu batez. Baina, bueno, nik uste dut horretarako gaude, eta eman behar diogu eta gauzei atxeraz gelditzeko. Orduan, nik uste dut, pena da, pasatzen ari deguna gauza hauekin, baina nik uste dut egin behar digula asko zindartsuago eta baliabide handiagoekin. Eta zergatik da garrantzitsua ez, Lizarran adibidez kasu honetan Nafarroa oinez bat egin ahal izatea? Bueno, nik uste dut garrantzitsua izango dela leku askotan eta hala ere, adibidez, Riberako lekuetan edo beste ikastoletan, eta hola, ere izango dela garrantzitsua, ez? Baina, bueno, ni hortaz ezin dut asko esan, ez da egin. Ni Lizarrakoa naiz, Lizarra ikastolari eskini nion nire burua gauzak antolatzeko, eta nik uste dut Lizarra ere merezi duela euskara indartzea eta Lizarraldeko herri giroa bultzatzea ere. Orduan nik uste dut hori dela garrantzitsua Lizarra oinez egiteko. Bueno, orduan aipatu dugun bezala ez, ostiraletan partidak izango dira Lizarrako frontoietan, bai ikastolakoan eta bai Aldezarrekoan, eta gero larunbatetan inguruko herrietan, ez? Hori da, bai Lizarra, ostiralen izango da Lizarran, eta larunbatetan inguruko herrietan. Eta nola pilotari asko daude eta hola, herrietan jokatuko da asteburu baino gehiago. Eta beti da ordutegi berdina aldatu zoa? Bai, hori da nahi genukena, ordutegi berdinak izatea, baina hori azte santua aurrera atzen dute la movida hau ez, toke keda, orduan hori da gertatzen dena, ez, izan dizudana hau egin behar digula mas esto. Azte batetik beste aldatzen badigute ordua, pues venga, makinatu behar dezu 35 pilotari eta frontoiak horrela txokortu da, baina printzipioz izango dira posterditan partiduak bai Lizarran eta bai herrietan. Dena den ez bada adibili beharko gara, ez? Ordu aldatzen baduzue bat batean. Ja, hostia, aldatzea guk ordua, ez? Bai, hori. Bede hoitikan. Vale. Bueno, bai, zaila, baina, bueno, jendea daukagu hor WhatsApp bat, eta teknologia hauekin orain erreza da, ez? WhatsAppen gaude pilotari guztiak, eta batean, esaten dizu zer eta guztiei gatzen zaie. Ez da movida del telefonillo, no? Horretaz ondo gaude, bai. Ez dakit, bukatzeko, zakit zerbait azpimarratu nahiko zenuken, ala zerbait ez dugun esan, eta garrantzitsua den gehitzea? Bueno, ez dakit, nik uste du nahiko hitz egin dudala eta nahiko laburdu dudala guztia, baina, zeo zer azpimarratzeko, nik uste aurrera jarritu behar degula eta gauzak antolatu behar direla. Osa, ezin gara gelditu aspensas del COVID, de la vacuna, que vale, no vale, orduan nik uste dut animatzea jende guztiari, gauzak antolatzea, segurtasunarekin, baina aurrera joan behar gara, bestela irabazi behar digute nahi zuten bataia. Orduan kaleak bete behar dira, frontoiak bete behar dira, musika ere horregon behar da, orduan animatzen dut eta azpimarratu nahi dut gauzak segurtasunarekin egiten badira posiblea direla eta egin behar direla. Primeran. Mila esker, Urri gurekin hitz egiteagatik. Eta primeran joan dadila guztia, azte gertatzen den, aldaketekin eta. Zuei eta eskerrik asko ahotsa emateagatik. Beste bat arte ba. Bale, aio.
Gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.